apirila, pizka bat hotzago izango dela, eta gero, bai maiatza, bai ekaina, ba, bueno, temperatura aldetik nahiko arrunta izango dela, normala. Prezipitazioa begiratzen badugu, hasieran apirilean pizka bat ezeagoa izango da, eta gero, bai, bai ekainan eta bai maiatzean, ba, erabat normala. Azkenean, bai maiatzean eta bai ekainan, izango dela, ba, ekaitzua izango dela eguraldia. Eta apirilean pizka bat hotzago izango dela, baja presioak Mediterraneo aldean egongo direlako, eta horrek iparraizea ekartzen digulako.